Ez da gaixotasun berri bat, 1960-an atzeman zen aurreneko kasua gizakietan Kongoko Errepublika Demokratikoan. Eta urteetan Kongo ibaiaren inguruan izan dira kasu gehienak. Virus baten bi aldaerek eragiten dute. Iaztik, egoerak txarrera egin du Afrikan 160 inguru areagotu dira kasuak. Kutsatzeko kontaktua egon behar da aurretik infektatuta dagoen norbaiten odol jariakin azalezio edota kutsaturik dauden animalien mukosekin. Hortaz, sexu bidez transmiti daitekeen gaixotasuna da. Azalean agertzen diren negelak dira sintomarik ezagunena, mina edota azkura eragiten duten, likidoz beteriko babak hain zuzen, sukarra, eztarriko, buruko, giharretako edota bizkarreko minak, energia falta eta gongoil linfatikoen antura dira bestelako sintomak. Kutsadurei zein gaixotasunen larritasunari aurre egiteko txertoetan dago erantzuna. Europako batasunean bakarra dago onartuta eta ez da denentzat. Izan ere, 18 urtetik gorakoentzat dago eskuragarri soilik. Krisi egoeretan 12 urtetik gora dituztenei ere jartzen dizkiete dosiak. Afrikako gaixotasunen prebentziorako eta kontrolerako zentroaren kalkuluen arabera, 10 milioi dosi beharko dira egungo krisiari aurre egiteko.